Esplikatuko ze pixka bat, zer da bertan dagoena? Zenbat ibilbide eta nolako proba daude? Bueno, hau da Zuaiz parke bat, da Gipuzkoan dagoen lehenengo Zuaiz parkea, eta daude 4 ibilbide diferente. Bat ezin duena eta ume txikientzat dagoela inguru hontan, 4tik 8 urteko umeentzat, eta gero 8 urtetik aurreako entzat beste 2 ibilbide daudean. Usten dugu denda ere hemen atzean dagoela, ez? Hori da, bai. Lurlan bertako produktuen komerzializazioa egiten duen enpresa bada, eta bera dago baitare gune honetan, biziki turismo aktiboko enpresa bat, Tolomendi eta Tolosaldea garatzen, pixka bat sustatzen enpresa hauen garapena eta turismoaren garapena inguru honetan, eta gero Lurlan bertako produktuak eskaintzen dituen enpresa da. Eta gaurko honetan irekiera berezi bat edo irekiera on bat emateko umeak ere izango ditugu, ez? Bai, bueno, urtero egiten dugu lehenengo eguna izanik, herriko umeak eta helduak gonbidatzen ditugu parkean parte hartzeko. Eta, bueno, zorte auki dugu uraldiakin, osea, ondo, eguna ondo bukatzen den. Eta hoia bigarren urte izanik, lehenengo urte zemuzko izan zen, jende asko animatu zen? 2009an lehenengo aldiz irik izan hemen hilabetez proba egiteko, beti esatezan ez, Larraitzea jende asko inguratzen zala, eta izan izitekela turismorako puntuan bat, hilabeteko proba bat genuen, eta hilabetean 1000 persona inguratu zian. Eta gaina jatorria ere galetu genien pertsona horiei, eta ikusi genuen bai Goier eta bai Tolosaldetikan kanpoko jende ugari hurbiltzen zala. Eta orduan, datuak eskuan izanik, lehen urtean egintzen apostua, lehen urtean irik izan gune hau, eta 4 hilabete eskaxetan, ia 4.000 bisitari izan genituen. Orduan, aurten, ia 7 hilabete, 6 hilabete eta zertxo bat gehiago eukiko dugu irikita, eta espero dugu bisitaria rekorra bat itzea aurtengoan. Eta prezioari dagokionez, ze preziotaz ari gara hitz egiten? Hemen parkearena zehazki umeak ordaintzen dute 6 euro eta helduak 9 eta 15 euro. Eta gero besteak, eskalada ikastaroak eta jarduera diferenteak beste prezio zehatzago daude. Orduan ez da Galestia ere, jendeak gogoak gigorekin hartuko errepikatzeko ere ez? Bai, normalean umeak eta beti errepikatzen dute, inguruetako herrieko umeak batzuk ere ezagunak dira eta desentetan azaltzen dira mendikan. Turismorako nahiko erakargarria izango den parke hau irikera beste urte batez, nolako parke iruditzen zaizu? Politia, iaz bere emaitza batzuk eman zituen, eta hau da pentsatuta ikusita Larraitz, bai Tolosalde eta bai Goierri aldeko zona turistiko bezala jotze deu, eta hori pentsatuta eta ikusita bertan taberna zerbitzu batzuk eta aralarekin lotuta eta badaudela, eta beste gune txiki bat prepatu gendun, bai bertako produktu saltzeko eta gero turismo aktiborako parke hau. Eta aparte jendei bertako ibilbide eta olakotako informazio emateko puntu bate bai. Izan ere, asteburuetan, batez ere udaran, jende asko gerturatzen da ona, ez? Bai, dana dau, gehien bat deintzat egualdin baitan, ez da, baina da puntu bat nola akzesoa daun bai Goierritik eta bai Tolosatik, jendek lasai pasatzeko denbora eta honeako joera handi du. Esan digute, hainbat ibilbide ere preparatu dituztela, adin ezberdinentzat eta bar, horrek ere zabaldu egiten du pixka bat, erabilera edo, ez? Jendearen, zenbat adineko jendeak eta ibili daiteken hemen. Bai, edade bakoitzeko eta bakoitzeko gaitasunen arabera bere neurriko ibilbidea eukiko du eta azkenen denantzako moduko aktibidade bat.